Eskerrik asko, bilerara bildu zaretenak eta zuetako batzuk dagoeneko ja, ikaslan eta ize egitasmo honetan izena eman duzutenak edo galdetegia osatu duzuen hoi. Eta orain arte egin ez dezuen hoi, ea bilera honek zalantzak argitzeko balio zaizuen edo gure proposamen hau ere pixkat moldatzeko ea balio duen. Hori da pixkat gaurko bilera labur honen helburua. Labur adierazita, egitasmo honek oinarrian badu ikaslan eta eizek iaz mikroinformatikako ikasle dual ikasleentzako martxan jarri zuen ekimen bat, bai? Urte luzeak dira, ikaslaneko lanbide heziketako ikasleak zenbait instituto eta ikastetxeetan beraien praktikaldia egin izan dutena, ez? Baina orain arte, hori, modu personalean eraman da aurrera. Alegia, ikastetxeetako zuzendaritzak ikaslaneko irakasleekin harremana izan da, aizue, hartuko aldezue ikasle bat, tarte honetan bere praktikalde egiteko eta ez? Alegia, modu informalean egiten zen hause. Hori horrela izan da, eta ibilbide horrek urtez urte ematen zituen valorazio positiboi begira, otu zitzaigun, bai eize eta bai ikaslaneko arduradunei, aukera ona litzatekela horreri pixkat, zabalkunde pixkat edatuago bat eskaintzearena, eta antolakuntza pixkat, utzi da zuela esaten, baina antolatuago batean eskaintzearena, gorpuztuago batean. Eta horrexegatik, eta gero, bi elkarteok, Euskal Eskola Publikoaren garapenean eta hobekuntzan daukagun konpromisoaren bidetik, ikasle ororen formakuntzan gure elkarlaguntza zein nolako onura eskaini ziezaiekeen planteatu genuen. Eta horrexegatik, iaz, mikroinformatikako hainbat ikasle gure ikastetxeetan beraien praktikaldia aurrera eraman zuten. Epe tarte motz batean antolatu ahal izan genuen ura, gehien bat Bizkaia aldean kokatu egin zana eta aurrera eraman zana, eta orduan aurtengo ediziorako eta hobekuntza nahian, alde batetik pixkat modu edatuago batean eskaintzea onuragarria izango zitzaigula ondorioztatu genuen, eta gero baita ere modu edatuago batean lanbide heziketan lantzen dituzten familia ezberdinei begira. Esan bezala, iazko esperientzia mikroinformatika eta sareak familiari lotutako ikasleentzako eskaini genuen, eta aurtengoan, ikusi baldin badezute dagoeneko galdetegian, hiru lurraldeetan eskaintzen diren bestelako familietara ere planteatzen ari gara praktikaldi hau egitea. Orduan, labur bilduz, zein litzateke ideia? Labur bilduz, izango litzateke. Ikaslanen dualean praktikaldiak egin behar dituzten ikasle horiek gure ikastetxeetan jasotzea. Alegia, ikastetxe publikoetan jasotzea praktikaldi hori aurrera eramateko. Ez dakit kepa modu laburrean azaldu egin dudan, edo zer eskapatu egin zaidan. Mikrofonoa itxita duzu. Ez, ondo. Nik uste dut ondo egin duzula eta azaldu duzu labur zein dan helburua eta zer nahi dan alde batetik lanbide heziketatik eta zer nahi dan beste aldetik eizeko ikastetxeetatik. Eta hori da apur bat, xeria.
argi esan informatikako arloko ikasleak izan ziela hasiera baten hori egingo dutenak edo praktikaldiak edo prestakuntza dual hori egingo dutenak, baina zabali dago bai aurrezkuntzakoa, zabali gizarteratzea, mendekotasunean, eta agian mantenuko ere egoleik zabali baldin eta ondo markatuta badaz. Gure aldetik izango zen esplikatzea zein dan antolaketa, zein dan prozedura, eta gero egingo duguna izango da txema ere badago Zornotzako lanbide heziketako ikastetxetik, nun falsan urteko esperientzia ikusten edo azalduko diguna. Gure aldetik, hasiera batetik, nahi duguna da, gano dakizu ezela funtzionatzen dagoen lanbide heziketa, baina lanbide heziketan daukagu erdi mailako zikloak, DBH-tik datozen ikasleak, edo oinarrizko lanbide heziketatik, eta 2 urte pasatzen dute hemen. Eta gero, goi mailako heziketa zikloetara, batxilergotik datozen ikasleak, edo erdi mailatik datozen ikasleak. Orain arte, danak, 2. mailan egin izan dute praktikaldia ikastetxeetan, edo lantokietan. Orain, iaztik aldatu egin da, eta enpresa edo lantoki egonaldia, zuen ikastetxeak lantokiak izango ziren momentu honetan, aukera daukie lehenengo mailakoak ere hor egiteko. Ja, azteko lantokietan ordu gehiago, gauza, praktika gehiago egiteko asmoarekin. Eta orduan, izango zen, bai erdi mailako ikasleentzako edo goi mailako ikasleentzako izango zen. Hemen, argi dago, adin txikikoak ere izan ditzakegula, eta hemen adin nagusikoak. Nola banatzen da lehenengo maila eta 2. maila lanbide heziketan. Lehenengo mailan lanbide heziketan, bai erdi mailan eta bai goi mailan daukie modulo asignatura teorikoak eta badaukie asignatura praktikoak. Asignatura teorikoak, zeleke bakelan, erronkan bitartez egiten dituztenak, eta praktikoak zeleke ja makinakin, ordenadorekin, sareekin, eta ja egiten duten. Orduan, 2. mailan ere berdin daukie, eta gero, 2. maila bukatuta gero, lantokiko praktikak egitera joaten dira, 3 hilabetetan. Baina aukera dute orain lege berriakin, lanbide heziketako lege berriakin, lehenengo mailan, lantokian dualeko praktika edo egonaldi hori egiteko lantokietan. Esan du moduan, zuen ikastetxeak izango ziren lantokian. Hau, 112 ordu izango ziren adin txikikoentzat, eta 128 ordu izango ziren adin nagusikoentzat. Adin honek 7 ordu ingo zuten, da honek 8 ordu egunian. Horrela zer gertatzen da, lantokiko praktikak 400 ordu enpresa baten edo lantoki baten egiten badute, kasu hauetan, baingo dute ere enpresa egonaldi hori handitu eta praktika gehiago lortuko dute ordu gehiago errealitatearekin zer daukan materiakin lantzen. Horretarako, ikaslaneko ikastetxeetan egingo dute arlo teorikoak eta praktikoak landu, eta guztira izango ziren 928 ordu edo 922, adin txikikoak, adin nagusikoak, eta izeko ikastetxeetan lehenengoko maila honetan egingo zuten 7 ordu adin txikikoak eta 8 ordu adin nagusikoak. Noiz izango lekea, otsaila, apirila, maiatza bitartean. Nola, 2 aukera daoze hau egiteko? Edo astean, 2 egun zuen ikastetxetan egongo ziren ikasle bat praktika edo enpresa egonaldi hori egiten, eta 3 egun egongo ziren lanbide heziketako ikastetxean arlo teoriko praktikoa lantzen. Edo bestela jarraian 16 egunetan. Hau da, nahiago bada jarraian egitea 16 egun, izen biharrian 3 eta 2 egun, 16 egun. Eta honek aukera baten digu, 16 egunetan ikasle bat izatea, eta beste 16 egunetan 2 alditan egin dezakeguna beste ikasle bat izateko gure ikastetxean. Ze helbururekin, premiako, ikateko, arduradunarekin, lanean aritzeko eta laguntzeko, bai berari eta ikasleak ikasteko alde horretan.
Zer ekarri dezake horrek, gerora begira? Ekarri dezake, bigarren mailan ikasle hori, praktikaldia egin behar badau, 3 hilabetekoa, agian ikastetxean izan dezakezue ikasle bat edo best praktikaldi hori egiten premiako arduraduna laguntzen. Adibidez, informatikakoa bada, bai? Hor, era eskematikoan esan duguna, idatzita izango zen. Bi alde hauek, lehenengo aldia edo bigarren aldia izango zen apirilak 17 edo maiatzak 10ean hasita, eta gutxi gorabehera hori izango zen otsaila eta apirila artean, baldin eta egiten badugu 2 egun lantokian eta 3 ikastetxe. Prozedura eta epeak zeintzuk izango dira. Orain, hau informazio saio bat da, eta informazio saio horrekin egiten ari garena da, zerrendatu ikastetxeak alde batetik, eizekoak izena eman interesa daukazueno, lehenengoko gauza hori izen biharko zen, gero, behin izena daukagunean eta ze arlotan nahi duzuen praktikaldiak edo enpresa egonaldia ikasleak egitea, kontrastatu egin beharko ditugu daukagun ikaslaneko ikastetxeekin, ikusi beharko dugu ze arlotan, zenbat ikasle daukagun, ze ikasle nora joango dan, herrikoa bertakoa izatea komenigarria da, desplazamentuetan ez ibiltzeko, eta bat, ikasle kopuruan begiratu, hor, hori egin, eta gero praktikaldi duala adostu noiz egingo dan eta ze epetan egingo dan. Horren ondoren, ingo da ikasleari harrera, ikastetxean, zuen ikastetxean, eta gero ikaslea egingo da arlo teoriko, praktikoa ikaslaneko lanbide heziketako ikastetxean, eta lantokiko egonaldia egingo dute zuen ikastetxean. Jarraipen bat egongo da, tutore bat egongo da hemen, eta hemen instruktore bat egon beharko da. Eta instruktore hori izango da premiako arduraduna edo kontaktuan egongo biak jarraipena egiteko. Eta bukaeran ebaluazio txostentxo bat egin beharko da, alde batetik, honek jaso, kontrastea egin, zelan egon ikaslea, eta ebaluatuko zaio, gero ebaluazio bileran. Horretarako, orain, abenduan esan dugu, ari garela horrekin, otsailean egingo genuen zerrenda bata bestiarekin ikusi ze ikastetxe da ze ikasle, eta apirila eta maiatzean hor hasiko ziren enpresako egonaldia egiten. Prozedura eta epe horrek, bebai daukagu horrelako labur pentsio bat eginda, hasierak horretan kontaktuan ikastetxeak ipiniko dira, zerrenda egin, kontaktuan ipini, eta gero ikaslea aurkeztu bertan, ikastetxean, programazioa egutegia, ikastetxeko egutegia izango da balioko duena, eta, hau da, zuen ikastetxeko egutegiak balioko du, eta gero, pasauko da praktikaldia edo enpresako egonaldia egitea. Eta gero ebaluazioa, jarraipena eta ebaluazioa, esan dugun modu. Horretarako, ikaslan.eusen sartzen bazare, daukagun zuen inguruan ze ikastetxe daukagun, ze ikastetxe garen, eta ze interes daukazuen. Eta ikastetxe bakoitzak ze heziketa ziklo dauken. Normalian ezagutzen duzu, zuen inguruan zer daukazuen, zuen inguruan zer dagoen, ze heziketa ziklo, eta informatika ez da herri guztietan. Konzentratu egiten dira, hiriburuetan, baina gero herri Zornotzan badau, Azkoitin badau Zubirimanteon, badaukagu Bebaik Jaiaundin, badaukagu Tolosaldean, daukagu ere Eibarren, badaukagu adibidez Gipuzkoan, eta Araban ere, Gasteiz inguruan ere badauz. Hori da, apur bat, orain, Inigok bialdu gotzuen emailo horretan, zuek praktikaldiak egiteko eskaera egin duzue, 18 batek ero eskaera egin duzue, badau, eta orduen hasiko gara lantzen, batzordea hasiko gara lantzen, ikusteko zelan nahasketa egin, zelan kombinatu ikasleak eta ikastetxeak. Eta orain, pasatuko diogu hitza
Txemari, bai, Zornotzako informatikako arduraduna eta irakasleari, eta berak kontatuko digu Juan San urtean zelan izan esperientzia, eta zer emaitzak lortu zuten, eta gogo betetzea, eta bar. Bai, Txema? Bai, egun hona noi, esperientzia esango nuke ona izan zela, ez? Ibili egin apurtxo bat denbora altetik eta apurtxo bat estu, ze hainbeste ikasle, bidali beharrean, ibili egin apurtxo bat estu, ez? Ikusten baduzu hor inkestak, hori pintzen dago, ia ikasleen egin duen lana eraginkorra izan ala ez. Batetik bostera ikusten duzue laua ez, lau bat lortu genuen inkesta horretan ez. Azkenien, hainbeste ikastetxe bat adibidez egon zan nahi zuena kontratatu ikasle eta guzti ez. Osak, bai, egin zuten lan desente, bai. Epa, horiek, bai. Ia zibili gehien esan duten moduan denbora aldetik ez du, baina urten daukagu denbora gehiago, eta orduan ni bai eskertuko nuke zuen aldetik, ikastetxe aldetik, planifikazio bat edo zer egin behar duten ikasliek, ez? Hori, gero dago beste balditza bat, aurten ez dira jun behar danak, ez? Ia zibili gehien apurtxo bat, zoroen pare danak ibiltzeko, lehenengo mailako ikasle guztizek, aurten danak ez doi ez. Orduan horrek ebe, emoten duzku, beste lasaitasun bat, ez? Esan dugun ez bezala, programa piloto bat izan zen, eta balorazioa, bost batetik bostera, ez? Ikusten duzue, nahiko bat atera genuen, ez? Nahiko askar, eta, egin genuen gauzak, baina azkenean politxo irten zen, bai? Beste inkesta bat dagoela, bai. Urrengo urtengo begiraia errepikatuko zenukete, bai. Ikusten duzu egunuko 80 gehienak, ikastete gehienak, nahi dabe errepikatu, ez? Aipatzeko ere, lehen kepak esan den bezala, aurten epe desberdina dauz, ez? Eta adibidez Zornotzan, bozkatu dabe mintik izen, maiatzerako iztea praktikak, eta 16 egunetan. Zergatikan, maiatzerako ja teoria eta praktika ezagutzen guztizek eman da dauz, eta, komeni edo dana jarraian eitzea. Bai, zuei ikastetxeei, eta bai guri, etortzea eta jutea eta ez dakit zer. Ez dakit beste ikastetxean, baina apustuan nire ustez izango dela 16 egun jarraian zuen ikastetxean egotia ikasleak, bai? Eta, ziur nago horten asko irtengo dela, eta ikastetxe gehiago parte hartuko dituzuela, fijo. Bai? Mila esker. Besterik gabe, aipatu nahi dudana da, ekimen honek azkenean bilatzen duena da, besteak beste, gure ikasleak ibilbide ezberdinean, alegia Euskal Eskola Publikoaren ibilbide ezberdinean egiten duten hezkuntza bilakaera horretan, elkar elikatzearen garrantzi hori badagoela, ezta? Esan nahi dut, lanbide heziketa, guztion begitan, kalidade handiko lanbide heziketa bat daukagu Euskadin, eta pixka txoroa litzateke, edo ez oso inteligentea, bertan egiten ari dan lana gure ikastetxean edo ikastetxeetan ez probestea edo ez aprobetxatzea batetik hori. Eta gero bestetik, etorkizuneko langile horiek izango diranak, gure ikastetxean idiosinkrasia edo bertatik bertarako ezagutza horrek, beraien formakuntzan ere eskaintzen die horrelako zer esango ez, karrera profesionalean ere, bestelako gaitasun propio berezi bat, ez? Eta orduan, bide horretatik, gure esku egon daitekena, egiteko konpromisoa badakagu, bai?